zutena gustatu zitzaiela akordioak lortu nahi baituzte, baina ez direla fio gaineratu du. A algunas de ellas no las conozco personalmente y creo, como le decía al principio, que eso puede ser también una buena noticia. El hecho de que haya gente que se incorpora a la política a la que yo, por ejemplo, no conozca personalmente, me parece que puede ser una buena noticia, porque quiere decir que hemos sido capaces de atraer al servicio público, de atraer a un gobierno para poder hacer políticas de país a personas que a lo mejor no estaban incorporadas en las estructuras de los partidos y que deciden, como le decía, aparcar, hacer un sacrificio en términos personales y familiares para aportar a esta causa que se llama Euskadi. Bestalde, Atzeuluren Eusko Legebiltzarrerako bozeramailaren ustez, hau da momentua autogobernuaren eztabaidan aurrera egiteko. Horretarako abiapuntua zein den argitzeke falta dela uste du. Eta hori bota du faltan EAJ-PS akordioan. Gaur goizean izan da Peio Otxandiano Euskadi Irratian eta beste bin ere elkarlanerako eskua luzatu dio Imanol Pradales lehendakari izendatu berriari. Datua da inoiz baino sail gehiago daude, Orduan, ikusi beharko da, antolaketa hori ematen duen, egia da sail asko direla, inoiz baino gehiago. Dugu aurre juzgurik egin nahi, Nik uste dut gobernu bat epaitu behar dela bere ekintzengatik eta orain egun uste dut kortesia asko egun horiek zor zaizkiola gobernu honi. Eta politikan jarraiki, baina iparraldera salto eginez, garaipen argia eskuratu du Pascal Jokup Bezkoitze herriko bosen bigarren itzulian. 876 herritarrek eman diote babesa, 145,6. Eta Fabian Etxegaraik 678 botu eskuratu ditu, 144,4. Herriko kontseilu berrian 18 eserleku izango ditu Jokuben taldeak eta 5 Etxegaraienak. Jokup esan du astea bukatu aurretik antolatu nahiko lukeela auzapeza izendatzeko lehen bilkura. Etxegaraik berriz dudan ezarri du hautetsi izaten segituko duen ala ez. Herrian ikastola berria eraikitzeko proiektuaren inguruan sortutako gatazkaren harira, Fabiene Aienza auzapezak dimisio eman zuen martxoan. Gutxiengoan gelditu. Ondotik, Pirinio Atlantikoetako preferitatuak hauteskundeak aurreratu zituen eta herritar askok parte hartu zuten lehen itzulian. Eta Sortuk nazio konferentzia egin zuen larunbatean Agurainen eta Arkaitz Rodriguez idazkari nagusiak ziurtatu du alderdi abertzaleak bere biziko urratza egin duela hegemonia subiranista eta aurrerakoia eraikitzeko bidean eta sakabenak eta amaitu duela. Amar urte eta 9 egun. Hori da sare herritarraren lehen ekitaldiaren eta atzokoaren arteko denbora. Tartea, epe motza gertaera politiko eta sozialen abiada bizian. Joseba Azkarraga eta Bego Atza plataformako eledunen esanetan, baina luzea bizitza baldintzatzen dieten arazoen konponbideen zain daudenentzat. Izan ere, bere 10. urtemugan plataformak gogoratu du oraindik ez dela konpondu euskal presoen auzia eta euskal gizarteari dei egin dio, lanean jarrai dezan erakunde politiko eta judizialen bitartez. Gainera adierazi dute euskal gizarteak erabaki behar duela euskal presoak nola eta noiz etxeratu, erakunde politiko eta judizialen bitartez. Arratsalde on guztioi, ekainak 23 ditu San Juan eguna dugu eta asteburuko bueltakoei helduko diegu. Izan ere, ohiturari jarraituz, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Gernikako zuhaitzpean eta Agirre lehendakariaren antzeko formula erabilita jabetu da karguaz. Aurreko lehendakari jeltzale guztiek bezala Gernikako zuhaitzpean eta Agirre lehendakariak erabili zuen antzeko formularekin jabetu da Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari karguaz. Eusko lur gainean zutunik, jangoikoaren eta euskal gizartearen aurrean apalik, Gernikako zuhaitzpian, asaben gomutaz, herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo betetzea zindagit. Ekitaldi solemnea izan da Gernikako batzarretxean eta bertan izan dira legebiltzarra osatzen duten legebiltzarkideak, baita erakundetako eta euskal gizarteko ordezkariak ere. Ia 300 gonbidatu izan dira bertan.
Lehendakari berri 12etarako minutu gutxi falta zirela heldu da Gernikara, Bakartxo Tejeria Legebiltzarreko presidenteak harrera egin dio, eta ondoren Inigo Urkullu lehendakariarekin batera batzarretxera sartu dira. Legebiltzarreko mahaiko kideekin batera eta txistu doinoekin egin dute bidea. Zin egin ostean, Juntetxe Barrutik hartu du hitza lehendakariak. Eusko Legebiltzarraren borondatez eta zina egin ondoren, jabetu egiten naiz Euskal Herriko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Eta neure gain hartzen dut kargu hori, eta baita estatuaren ordezkari arrunta izatea ere ordenamendu juridikoaren arabera. Agur jaunak eta andereak doinua lagun, agintemagia askuan, ganberatik irten eta aritz zaharrera joan da ohiturari jarraituz. Ertzaintzaren bandak Gernikako arbola jo du ekitaldia amaitzeko. Asteburuan jakinarazi zuen Pradalesek bere Jaurlaritzaren egitura. 15 sail izango ditu, inoiz baino gehiago. Horien artean ez zegoen berdintasun izeneko sailik eta beraz, ondorioztatu zitekeen lehendakaritzaren arkipera itzuliko zera Emakunde. Eta gaur hori baieztatu da. Manuel Pradales lehendakari berriak 15 sailburuk osatzen duten Jaurlaritzaren osaeraren berri eman zuen larun batean. Manuel Pradalesek berdintasuna berriro lehendakaritzara eraman izana goraipatu du. Baina Ogasun sailburu Irungo alardearen diskriminatzailearen defendatze sutsua izan da. Izan ere, sailburuen izendapenak zeresana eman du. Osakidetzako epe irregularrean zegoen bat, ustezko prebekatzailea da bat eta 3 sailburu eldatu daude. Eta politika kontuekin jarraiki, baina iparraldera salto eginez, garaipen argia eskuratu du Pascal Jokub Beskoitze herriko bosen bigarren itzulian. Herritarren 145,6 eman diote babesa, Fabienne Etxegaraik botoen 144,4 eskuratu ditu. Nombre de votants, 1593.
exprimés 1504. Ont obtenu Pascal Jocou 836 voix, 55,59%. Etxegaray Fabienne 668 voix, 44,41%. Donc il y a 18 sièges pour l'équipe de Pascal Jocou et 5 sièges pour l'équipe de Etxegaray Fabienne. Et voilà, je suis très satisfait du résultat. Je remercie tous les électeurs qui ont su exprimer leur suffrage au second tour. On avait identifié 2 solutions, le terrain à côté de l'école publique. Et après, il faut savoir qu'il y a un projet de collège aussi. Donc, il ne faut pas se refuser de voir avec le département s'il n'y a pas une possibilité d'intégrer l'Ikastola au sein du périmètre du collège. Eta Zareek bere 10. urteurreneko ekitaldia egin du igande honetan Donostiako Zuloaga plazan. Adierazi du etapa bat beteta, bukaera jarri diotela 34 urte luze iraun duten urruntze politikek eragindako eskubide urraketari. Eta orain beste etapa batean daudela. Etapa berria laburragoa izango delakoan, oztopoei aurre egiteko prest daude. Hala gogoratu dute, oraindik ez dela konpondu euskal presoen auzia, eta euskal gizarteari dei egin dio lanean jarrai dezan, erakunde politiko eta judizialen bitartez. Ezin da erabili kartzelan daudenei galarazteko haien espetxe egoera alda dezaten. Eskubideak urratzen dituen gotortze judizialak ez du ezertan laguntzen inoren mina arintzen. Aitzitik, ez dago biktimentzako ordain egokirik, zuzenbidea ezpada. Ezin da herrialde bat eraiki pertsonen eskubidei bizkar emanda. Gure historiako aro tragiko bat gaitz osatzea ekarriko lukeelako. Presoen eskubidez kezkatu behar dugu gizarte gisa. Gure herrian gertatu diren indarkeria guztien biktima guztien eskubidez kezkatu eta arduratu behar dugu hein berean. Biktimek eta presoek eskubidea dute entzun eta errespetatu ditzagun, eta haien eskubideak bete daitezen. Finean benetan gauza dadin hiruko hau. Egia, justizia eta erreparazioa. Eta une honetan ez dugu ahaztu nahi beharrezkoa dela etxerako bidean bultzada bat ematea oraindik erbestean edo deportazioan daudenei. Konponbideak osoa izateko ez du inor atzean utzi behar. Zazpigarren nazio konferentzia egin du sortu ekainaren 21 eta 22 Agurainen. Ipar Euskal Herrian eta Europan oroar fasismoak izan duen gorakadaz kezka agertu du Arkaitz Rodríguez idazkari nagusiak. Horri aurre egiteko ezberdintasunak alboratu eta minimoetako akordioak eta fronte zabalak eraiki beharra aldarrikatu du. EH Baik egin berri duen bezala. Herri mobilizazioarekin, ezberdinen arteko elkarlanarekin, akordio zabalekin lortuko dugu bakea, lortuko dugu askatasuna, eta lortuko dugunez preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat. 3 lorpen, 3 ondorio eta 3 erronka nagusi. Lehen erronka nagusia, burujabetza nazionalaren berreskurapenean jauzi bat ematea. Herri honek jauzi bat behar du burujabetzan, bai, baina herri honek jauzi bat behar du ere lurralde artikulazioan, politika publikoetan eta oro har nazio eraikuntzan. Egunetik egunera gehiago izatea da. Hori da, askapen prozesuan, prozesu independentistan aurrera egiteko gako eta berme nagusia. Guk ez dugu etxiko herri hau bere buruaren jabe egin arte. Guk ez dugu etxiko Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat lortu arte. Beraz, segi gogor lanean, eskerrik asko berriro ere, hausnarketa eta eztabaida on, eta gora Euskal Herria eskatuta.
Bilboko udalak Francisco Javier Núñez polizia indarkeriaren biktimaren omenezko oroigarri bat jarri du. Udalak jarri duen 5. plakada, baina poliziaren biktima bat eskainitako lehena. Núñez 1997ko maiatzen 30ean hil zen Espainiako polizia armatuak torturatu ostean. Polizia ekintza ez legitimo batean biktima izan zen Núñez, Pedro Ibarretxe kalean jarri duten oroigarriak dioenez. Albiako lorategian alboan eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren parean jarri dute ura. Azaldu dutenez, lekua bere simbolismoagatik aukeratu dute. Hain zuzen azaldu dute justizia bilatzeagatik hil zutela Núñez. Ark poliziaren kolpeak jaso zituen 3 urteko alabarekin paseatzen ari zela. Indautxu auzoan manifestazio batekin topo egin zuenean. Jasandakoa salatzera joan zen, baina salaketaari men egitetik urrun 13 eguneko sufrimendua eragin zioten poliziek. Eta gizarteko kontuei helduta, Sanferminetako bizikletetzaren aldeko manifestua babestu dute Iruñeko udaltaldek. Aho batez babestu dute Joseba Ziron alkateak proposatutako 2024ko Sanferminetako bizikletetzaren aldeko manifestu soziala. Iruñeko udaleko taldeek aho batez babestu dute Joseba Ziron alkateak proposatutako 2024ko Sanferminetako bizikidetzaren aldeko manifestu soziala. Bozeramaien bileran aurkeztutako testua da eta elkar bizitzaren printzipioa oinarrizkoa dela defendatzen du. Eta printzipio horrek jaieremu guztiak jaietako lehen egunetik azken egunera bitartekoak, eguneko edo gaueko edo zein ordutan eta bere esparru guztietan hartu behar dituela aldarrikatzen du. Jakina, zazpiko prozesioa eta bereziki Kuriakaletik igarotzea barne. Azken finean, ideia nagusia da, Iruña hiri irekia dela, anitza, eta oso anitza da, jendeari dagokionez, eta zinismenak, eta orientazio sexualak, eta bar. Eta orduan horren neurriko festak behar ditugula. Festak izan behar dira gizartearen isla. Eta ikuspuntu horretatik iruditzen zaigu mundu guztiak eroso sentitu behar duela bere hirian jaietan. Urtero jaiak baino lehen bozeramaileek onartzen duten testua da. Naiz eta aurten berezia izan manifestuaren itxura hartu duelako. Alkateak bultzatutako testuaren arabera, Sanferminak iruindar guztien jaiak dira. Eta ideia da, hemendik aurrera eta urrengo egunetan Sanferminak iritsi arte, saiatuko garela gizarteratzen, saiatuko garela sozializatzen manifestu hau, elkarteekin, kolektiboekin, entitateekin, instituzioekin eta Beraz, Joseba Ziron Iruñeko alkateak aipatu duen bezala, hemendik aurrera entitate eta elkarte ezberdinekin bilduko da manifestuaren edukia eta helburuak azaltzeko. Eta HTaren Gasteizko alternatiba indarra hartzen ari da, Eskio itsasoko konexioa alboratuz. Azken zantzuen arabera, badirudi trena Gasteizetik joatea lehenesten ari dela. Beraz, Aralar mendilerraren azpitik 22 kilometroko tunel batetik igaroko litzatekeen Eskio itsaso eta Irurtzun arteko linea albo batera gelditu daiteke. Hori hala, Gipuzkoako diputatu nagusia Eider Mendozak bere kezka adierazi du Eskio itsasoko konexioa defendatuz. Urteak dire Euroeskualdea batu nahian abiadura handiko trena bultzatzen ari direla. Hori bere Euskal Herritik igarotzea nahi da, baina zalantza izan dute nondik batu Paris eta Madril. Alegia zen lotura egin Nafarroa eta Gipuzkoaren artean. Hasieratik bi aukera daude mahai gainean, Ezkio itsasoko estazioa edota Gasteizkoa. Azken zantzuen arabera badirudi trena Gasteizte joatea lehenesten ari direla. Beraz, Aralar mendilerroaren azpitik 22 kilometroko tunel batetik igaroko litzateken Ezkio itsaso eta Irurtzun arteko linea albo batera gelditu daiteke. Gasteizko alternatiba indarra hartzen ari da Espainiako gobernuaren baitan Euskal Herriko Iruñarekin lotzeko aukera nagusi gisa, Ezkio itsasoko konexio alde batera utzita. Albiste horien ostean Gipuzkoako diputatu nagusi Eider Mendozak bere kezka adierazi du Ezkio itsasoko konexioa defendatuz. Gipuzkoarrok urteak daramatzagu abiadura handiko trenaren zain. Horregatik oso albiste txarra da jakitea maigainean dagoela Euskal Herrikoaren eta Iruñaren arteko lotura gure lurraldetik urruntzeko aukera.
Gauzak horrela diputatu nagusiak eskatu du Gipuzkoan HTA martxan jartzeko falta diren obretan aurrera egiten jarraitu ezatela. Eta Donostia Irun eta Ezkio itsasoko geltoki berriak eraikitzeko lanak azkartu daitezela. Halaber, Espainiako gobernuari eskatu dio espreski lehentasuna eman diezaiola HTA Nafarroarekin Ezkio itsasotik lotzeari. Irizpide ekonomikoak eta enpresa handien interesak lehenestea eta bizkaitarren osasuna eta ingurumenerako eskubidea ez kontuan hartzea aurpegiratu diete hainbat talde ekologistak agintari politikoei. Bizkaia ez dago salgai lelopean, makroproiektuaren aurkako manifestazio egin zuten ehunka lagunek larun batean Bilbon, Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren egoitza nagusiak lotuta. Eta Bizkaian egin asmo dituzten auziegitura handien ondorio kaltegarriaz ohartarazi zuten. Urdaibaiko Guggenheim, Bilboko Itsadarraren azpiko tunela, HT abiadurandiko trena, Goitentzioko sarea, errepide handiak, parke eolikoak, halako azpiegitura handi ugari ageri dira Bizkaiko agintari politikoen agendetan. Baina mugimendu ekologistaren ustez, hori buruzko eztabaida zabaldu behar da. Kalte ugari ekarriko baitituzte. Egitasmo horien atzean dagoen pentsamoldek ekonomikoa kritikatu dute. Europako abangoardia ekonomiko bihurtu nahi dute Bizkaia eta horrela, etengabeko hazkundea sustatzen jarraitu munduko baliabideak mugatuak diren arren. Hortaz, ingurumen eta gizarte ondorioak kontuan hartzen ez dituzten politika ekonomikoak alboratzea galde egin dute. Baserriko Usta Urteaga Urkulegi etxaldean ospatu dute lurretik, lurrekin eta lurrarentzat. Laborantza ekologikoa ezagutu eta musikaz gozatzeko ekimena Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldean egin dute agorokologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Lurretik, lurrarekin eta lurrarentzat aurtengo Baserriko Uzta Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldean ospatu dute. Laborantza ekologikoa ezagutu eta musikaz gozatzeko ekimena da. Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du beste behin agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatu da jaialdia, Aizkorri, Txindoki eta Goierriko herri muinozen belazen panoramika agiri baita Urteaga Urkulegi etxaldetik. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakia dastatzeko eguna izan dute. Etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko bisita gidatu batekin ekin zioten egitarauari. Ondoren kontzertu berezia eskaini zuten Jo Maia, Gorka Hermosa eta Peio Ramirezek. Lastozko tranpaldoaren gainetik kantu bat gara aletu zaritu ziren. Berezia izan zen ohiko ikuskizunetik aparte hiruko formatu akustikoan jo zutelako. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egin zuten. Jatetxe ederra muntatu zuten Urteaga Urkulegiko bordan, eta bertaratutakoen arabera menua zoragarria. Baina ospakizuna ez zen hor amaitu. Kulturarteko tasuna migratzaientzako babesa eta kolektibo horien elikadura eskubidea lantzen dituen Agarasa Mazzi elkarteak ere parte hartu zuen musika emanaldi batekin. Bazkalostea girotu zuten kulturarteko tasuna ospotuz, lurretik, lurrarekin eta lurrarentzat. EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaio zen Baserriko Uzta 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorik eta Sendarineko Aizpak igo dira landa eremuko odoltza berezia honetara. Eta Gipuzkoatik Nafarroara Sugarra Gazteko kideek beste behin moretzeko deia egin dute Lizarrako udalak jarri dizkien isunen aurrean salaketa jartzeko. Guztira 20.000 euro baino gehiagoko isunak jaso dituzte, udalaren mehatzuen aurrean 2 eguneko egitaraua prestatu dute beraz. Ostiralean, asanblada irekia eta kalejira informatiboa egingo dute. Eta larunbatean mahai ingurua eta bazkaria egongo da. Manifestazioa 6:30 Sugarra Gaztetxetik abiatuko da. Sugarra Gaztetxeko kideek Lizarrako kaleak hartu dituzte azken urteetako alderdi instituzionalen jarrera salatzeko.
Nafarroako gobernu eta udaletxearen partetik 20.000 euroko isunak jaso dituzte eta UPNek Lizarrako udalean agindupean dagoen alderdia mehatxu zuzenak egin dizkie. Goizean zehar gaztetxeko belaunaldi ezberdinetako kideak bildu ziren, urte ezberdinetako balorazio bat egiteko. Manifestazio handi batek Lizarrako kaleak hartu zituen eta Foru Plazan gaztetxeko kide ezberdinek manifestua irakurri zuten. Gazteek diotenez, gaztetxea gazteontzako sozializazio eta politizaziorako tresna da eta ez diote espazioari uko egingo. Gaur ikusi den moduan, eraso hau ez da gaur egun gaztetxeko asanbladen gabiltzanen aurkakoa bakarrik. Eraso hau instituzioengandik modu autogestionatuan antolatu den eta 28 urteko ibilbidea duen proiektu zabal baten aurkako erasoa da. Eraso hau, azken urteetan Euskal Herri osoan egon diren gaztetxe eta gune autogestionatuen aurkako erasoen zerrendan bat gehiago da. Gaztetxeak aurrera egiteko ahalbidetu duten guztiei eskerrak eman nahi dizkiete. Bai Lizarrako herritarrei, bai beste herritakoei ere. PSN eta UPN alderdingana zuzendu dira zuzenean. Nafarroako gobernuan dagoen PSN zein udalean dagoen UPNren oztopoen gainetik, gaztetxeak aurrera jarraituko du. Beraien eskuetan dagoen represioaren bidea itxi eta gaztetxearekin errespetuzko bideak irekitzea. Manifestazio honek erakusten duen moduan, Sugarra herrian erratutako espazioa da. Gazteriari zuzendutako espazio bat baino gehiago da. Lizarrako 100 pertsonak sinesten dugu proiektu honetan. Entzun dezatela instituzioen bulegoetan dauden politikari profesionale gure mezua. Utzi Sugarra bakean. Argi utzi dute beraz erasoen gainetik aurrera jarraituko dutela. Gazte asanbladan parte hartzeko deia egin dute ere. Nafarroan jarraiki, baina ekonomiako bueltakoei helduta pentsiodunek kolektiboaren legedia aztertu eta hobetzeko eskatu dioten Nafarroako gobernuari. Pentsionisten mugimendua beste astelen batez, udaletxe plazatik Nafarroko parlamentura mobilizatu da 1080 gutxieneko pentsioak exigituz. Joan den maiatzaren 20an, Nafarroko parlamentuaren aurrean beste manifestazio bat egin zuten, Nafarroko pentsiodunen mugimenduak parlamentu talden guztiei zuzendutako gutun bat ematearekin batera. Idazki horretan, Nafarroko milaka pentsioduni eragiten dieten 2 erreklamazio aurkeztera etorri ziren. 1969 baino lehen, lan mutualitate zarrei ekarpenak egin ziketen Nafarroko mutualista erretiratuentzako irtenbide bat eta zerrapetu behar ez zituzten ekarpenengatik. Persona fisikoen erretimendua zergan dagozkien itzulketak. Horretarako, Nafarroa 2019an onartu zuen araua indargabetzea eskatzen dugu. Pentsionistek diotenez, Nafarroko gobernuak aurre kontuetan arau aldaketa egiteko konpromisoa hartu zuen eta ez du bete. Pentsionistei buruzko legedia aztertzeko udala eta gobernuaren artean lantalde bat sortzeko konpromisoa hartu zuten. Naiz eta ez da hobekuntza horiek, ez da lantaldea pentsionistek diotenez ez dituzten bete. Lantalde horrek pentsioi buruzko legedi osoa aztertzea zuen helburu. Kotizazio gabe pentsioak, errenta bermatua eta zerga bidezko kenkariak. Baina baita araudian egiten daitezkeen aldaketak ere. Zergaketari horiek eragiten dieten pentsiodunen 2025 urterako. 15.120 euroko gutxieneko errenta jaso ahal izan dezaten. Hau da, 1.080 euro amala ordaintzari. Beraz, akordioa lehenbailen betetzea eta konponbideak bilatzea exigitu dute. Eta amaitu aurretik azken albiste bat. Amaitu da azken arrok jaialdiko 22. edizioa, 50.000 lagun baino gehiago ekarriz, ostegunetik larunbatera. Pasaren urteko edizioko pertsona kopurua gaindituz, naiz eta eguraldiak lagun ez izan. Datorren urteko azken arrok festivaleko datak ere iragarri dituzte, 2025ko ekainaren 19 eta 21 bitartean hain zen ere. Amaitu da azken arrok jaialdiko 22. edizioa, 50.000 lagun baino gehiago erakarriz ostegunetik larun batera. Pasaden urteko edizioko pertsona kopurua gaindituz, naiz eta eguraldiak lagundu ez duen. Gasteizeko jaialdiak iraun dituen 3 egunetan zehar, Queens of the Stone Age, Sheryl Crow, Jane's Addiction eta Band of Horses bezalako nazioarteko taldeak egon dira eszenatokiaren gainean. Arabako ordezkaritza ere nabaria izan da urten jaialdian.
All Time Spooks, Entropia eta Moonshine Wagon taldeen kontzertuekin. Sarrera doan izan duten kontzertuak ere eskaini dira Andramari Zuriaren plazan, ostegun arratsaldetik larunbat eguerdira. Ostirala izan da egun jendetsuena aurtengo jaialdian. Queens of the Stone Age, Josh Homek lideratutako stoner talde Kaliforniarra zerrendaren buru zelarik. Datorren urteko azken rock festivaleko datak ere iragarri dituzte. 2025ko ekainaren 19 eta 21 bitartean hain zuzen. Eta azken horrekin, albistegiaren bukaerara heldu gara. Horiek izan dira momentuz egunak utzitakoak hala ere gogoratu Amaikako sare sozialetan guztiak eta gehiago eta amaika.eus atarian. Gero arte. Urtero etorri da, ez? Eta esaten zuen, eman didazue urterako gasolina, ez? Hori da pixka bat, errituaren helburua. Da, bueno, guazen gertatutakoaz mintzatzera, hemen plazan, guazen denok parre egitera honetaz, edo negar egitera behar baldin bada, eta mendik aurrera beste ziklo bat hasten da, ez? Berriz, elkarrikusiko dugu hemendik urte betera, ez? Animalien ahotsa. Enaiz inoren ahotsa animalia bakoitzak duelako berea. Batzuek egiten dute oihu, eta beste batzuek orro, zaunka, ozka edo sokatik tira. Badira geldirik gelditzen direnak, eta hilda egongo balira bezala jokatzen dutenak. Noiz arte egingo dugu ahotsik ez balute bezala? Xanti Etxeberria musikariarekin ere ibili ginen. Iruñeko kaletatik hemen eta zomorroak eta mozorroi buruz ere hitz egin genuen. Zomorroak naturan eta kulturan zer diren, badago hor ilauteri garaia pasa berri dugu, eta nik Goizuetako kasua ezautzen dut, hango familia baitut, baino beste herri askotan ere ustutala dela, mozorratu esaten da janzten garenean beste ez normalean ez garen beste izaki edo beste kontuetaz, baino mozorro eta ere nasten da hor letra silabak aldatuz zomorro ere esaten da, zomorroak esaten da Goizuetan atetzen direnak txurita gorriz. Ordun hor badago bai naturaren esnatzea izaten alden garaian zomorroak uxatzeko, baino baita ere gure parte igual zomorroaren parte ateratzeko eguna bada, ez? Basakeriak egiteko normalean baino gehiago egun hori izaten da, eta ara. Maialen Diaz beltzuntzetarra, Madril eta Iruña artean bizi da antzerkia eta aktivismoa egiten. Kolaborazio bat eskatu diogu azkeneko sinbiosi honetarako opari bezala. Etorkizunaz eta desiatzen dugun hiriaz mintzatu ginen iaz, Recetas para una ciudad soñada antzeslan komunitarioaren baitan. Jon, Mainor, Dante, Iris, Patricia, David, Masil, Jurema, Barbara, Adriana, Joana eta Mikel izan ziren ondorengo poema kolektiboaren sortzaileak. Eta poemak, ikuskizunari amaiera ematen zionak, honelaxe dio. Iruña gure ametsetako hiria izango da, bere tradizioak kanpokoei irekitzen dizkienean. Horren hiri garestia izateari uzten dionean. Besteengan eta ez soilik gugan pentsatzen dugunean. Udaletxe plazan egunero dagoen margolaria artista hutsa dela aitortzen denean.